Ongietorria hil arte bizi saiora. Heriotzari buruz ari garen saioa dugu hau, eta heriotza eskubidei buruz arituko gara. Burruka luze bidez lortutako eskubideak dira, heriotza eskubideak. Mailaka irudikatuko bagenitu eskilara baten modura, izango zen lehenengo mailan norbere buruaz beste egiteko eskubidea, ez? Garai orain dela gutxirarte, debekua zegoen, ez geneukan eskubide hori, eta Elizak ere zigorrak zituen, ez da horretarako. Beste maila batera igota nahikoa da esateko eskubidea irabazi dugu, hori pazientaren autonomia bezala ezagutzen da orain, eta da bizitza luzatzeko eskainaldi guten tratamentuak ez onartzea edo ja martxan daudenak kentzea edo baztertzea, naiz eta horrek heriotza ekarri. Hori beste eskubide bat, lortutako eskubide bat da. Beste maila bat, ilurreneko sedazioa da. Eta orain ja, danok edo askok ezagutzen dugu, baina asko burrukatutako eskubidea izan da, eta leku askotan ere oraindik ez da eskubidea. Beste maila batera eginda ja lagundutako suizidioa izango litzateke. Ez gara sartuko ez hori egiten, deskribatzen, baina izango litzateke norbaiti eskatzea arauen barruan niri tresnak ematia nire buruaz beste egiteko. Eta beste maila baten ja eutanasia izango zen norbaiti laguntza eskatzea arau batzuen barruan ni hiltzeko. Bai? Beti sufrimentuzko kontestu batean, ez da? Espainiako legean, adibidez, ez dira bereizten lagundutako suizidioa eta eutanasia, antzera batera doaz, baina horrek orain arte beintza dira mailarik eta eskubide hauetan, mailarik eta handiena edo lortutakoa. Da, hor burruk asko egindakoak dira, hauek lortzeko. Eskubide hauetaz hitz egiteran bi lerro edo ikusi behar dira, ez da? Herri edo komunitateari begira, komunitateak arduratu behar da, zaintza guztiak eskaintzen herritarrei sufrimenturik gabe hiltzeko eta ahalik eta bizi kalitaterik handienarekin. Hori da komunitate bezala obligazio bat. Da pertsona bezala, beste lerrora begiratuta, herritar bezala, sufrimentuaren muga jartzeko eskubidea izan behar dugu. Bakoitzak berea. Eta eskubide horiek bermatzeko komunitateak legeak sortzea. Claro, ez da erraza, esatea errazagoa da egitea, baino duintasunaz hitz egiten dugunean, duintasunari buruz, pertsona batzuk berehala esango dute heriotzaren, beldurrez, heriotza hurbil daukatenean, gaixotasun batek heriotza sortu behar diotenean, esatea nik ez du nahi pausu bat ere egin aurrerutz, ez du nahi gaixotasun horretan pausurik eman, nahi eta eutanasia eskatuko dut. Hori izan daiteke berentzat duintasuna. Beste pertsona batzuntzat, askontzat, frogatuko dituzte tratamentuak, lusatuko dute bizitza, daia maila batera, zaintza aringarrietan egongo dira, eta maila batera helduko dira, esango dutena, nahikoa da. Eta sedazioa edo beste neurri batzukin hilko dira, da, beraientzat hori izango da duintasuna. Eta beste batzuk badaude, bizitzarekin jarraituko dutenak, eta jarraituko dutenak. Eta beste muga batzuk gainditu ere eta jarraituko dutenak. Eta askorentzat duintasunaren mugak pasatuta ere jarraitu nahi dutenak. Eta beraientzat duintasuna hori izango da. Orduan, ze zaila dan bakoitzaren duintasuna onartzea, arautzea eta zaintzea. Krudelkeria da jarraitu nahi duenari eutanasia aipatzea edo sedazioa aipatzea. Hori ulertzen dugu. Krudelkeria berdina izango da eutanasia nahi duenari esatea bizitzeko dela espiritualtasuna, bizitzaren zentzua lortu behar duela eta ez onartzea bere sufrimentua. Orduan, hor gabiltza, nola lortu duintasuna, denen duintasuna zaintzea. Eutanasiari erreparatuta, ez argitu behar dugu aurreko batean, saio batean eraipatu genuen, baina borondatea da oinarria. Berriro esango dut. Eutanasiaren oinarria norberen borondatea da. Beste edozein kasu ez da eutanasia. Hitz hori beti borondatearekin lotuta doa. Norberak eskatutako borondatea. Iparraldean, Frantzian ari dira eztabaidatzen legea. Oraindik ez dute lortu, baina eutanasia ezin da eskatu momentuz. Hor da biltza, da ematen du laster izango dela. Hegoaldean, 2021etik Espainiako legea daukago, Espainiako Kongresuak onartutakoa, eta hor norberak eskatu behar du eutanasia, lortu behar du mediku batek
onartzea, gure eskaria, mediko arduraduna izango litzateke, behin onartuta gure eskaria, eta mediku horrek emango dizkigu informazio guztiak, datu guztiak, nola jarraituk nire bizitzarekin, zaintzarako ze aukera ditudan, eta informazio guzti hori hartuta, denbora bat emango dit, 15 egun, berresteko. Ea nahi dudan benetan ere eutanasia informatuta nagoela, ea benetan ere nahi dudan eutanasia eskatu. Danik berretzi egin beharko dut, bergainean, eta berretzitakuan, mediku arduradun horrek nire informazio guztia pasatuko dio beste mediku bateri, deituko zaiona mediku aholkularia, eta arek azterketa guztia espezialista da, eutanasiaren legea ondo ezagututa, kasua aztertuko du, eta esaten badu baietz, arauaren barruan nagoela eta nire eskaria onartu daitekela, bere txosten hori jasoko du eutanasiaren berme eta ebaluazio batzordeak. Komunitate autonomo bakoitzak bere batzordea dauka, eta komite edo batzorde horrek aztertuko du mediku aholkulariak egindako txostena, eta ondo badago, berretzi egingo du, eta niri emango didate eskubidea, eutanasiarako eskubidea. Hori da, labur esan da, sakonduko dugu beste saio batzutan, baina hori da eutanasiaren inguruan daukaguna, eta gaurkoan, zentratuko gara Euskadiko eutanasiaren berme eta ebaluazio batzordean. Usansoloko ospitalera etorri gara, eta gurekin dago Itxaso Bengoetxea, hemen dago nire aurrean, azalpen guztiak ematen ari nintzela, ira esaten, bera da zaintza aringarrietan aditua, zaintza aringarrietako medikua da, Deustuko Unibertsitatean irakasle ere bada, eta Usansoloko ospitaleko zaintza aringarrietako unitateko arduraduna da. 2021-etik 2025-era Euskadiko eutanasiaren berme eta ebaluazio batzordeko lehendakaria izan da. Ordan, honetaz hitz egiteko pertsonarik eta aproposena. Eskerrik asko Itxaso. Tarte hori egiteko. Gainera ospitalean dago beti, hemen sartzen zarenean atzera aurrera handia eta tartetxo bat etaratzea honetia hitz egiteko. Eskerrik asko. Zuk, nahiko nizuke galdetu, nola iritsi zinen, zu zinen zaintza aringarrietako medikua, Usansoloko ospitaleko unitateko arduraduna, eta nola bihurtu zinen 21 legea onartu eta batzorde horretako lehendakari? Bai, batzordekideen izendapena sailburuak egin zuen, horrela adierazten zuelako legeak, ez? Erkidego bakoitzean sailburua zen batzordekideak izendatzeko arduraduna. Euskadiko kasuan sailburu ordeak ebatzi zuen batzorde horretako kide izateko aproposena zala etika munduan murgilduta ibilitako jendeari proposatzea, ez? Eta orduan nik uste dut apostu positiboa egin zuela Pepe Quintasek, eta zentzu horretan erabaki ona hartu zuela, eta orduan erkidegoan dauden etika batzorde ezberdinei proposamena helarazi zigun, ez? Nor nahi du parte hartu eraikiko den berme eta ebaluazio batzordeko kide moduan, ez? Nor dago prest parte hartzeko? Bolondres moduan aurkeztu ginen 25 pertsona. Hasiera zan, 2021 urtea zan, eutanasiak zer suposatu izan duen gure gizartean eztabaidetan eta urteetan zehar danok izan genien oso kontziente, eta genikigun igual hasieran horrelako gauza baten sartzea, korapilotxua izan zitekela, ez? Azkenean, dago zelako horrelako eskubideen inguruan, beti agertzen delako alderdi, edo gizarte mailan kontran dauden mugimenduak, eta oso bortitzak gainera izaten dira zela, ez? Abortuaren kasuan moduan, ez? Baina, batu ginen 25 pertsona prest geundezenak horretan parte hartzeko. Nire kasuan, gainera, urtetan zehar, zainketa aringarrien munduan ibilitakoa izanez, oso argi ikusten nuen, erabaki edo eskaera urriak badira ere, azkenean, zuk aipatu duzu sarrera horretan, ez? Egia da duintasuna norberak jartzen duela, eta nire esperientzian behintzat pertsonak naiz eta hilzorian egon beti nahi dugu pizkatxua gehiago bizi, ez? Azkenean prorroga eskatzen dugu, ez? Eta beti apurba gehiago, eta duintasuna, malgutzen goaz, ez?
Baina badagoz pertsona batzuk egoera batzutatik pasatu nahi ez dutenak eta oso argi daukatenak. Eta 2021 arte pues, pertsona horiek ez zeukaten ezelako eskubiderik ez. Eta pues, niretzako nik hori nabarmen ikusten nuen eta uste nuen norberaren ahalegin pertsonal bat jarri behar zela mahai gainean hasiera horretan behintzat, pues lege horreri forma emateko eta lege hori egi bihurtzeko, ez? Eta orduan, bueno, pues aurrera pausu hori eman gendun, 25 pertsonak. Eta gero taldean bertan, lagun talde baten jartzen da moduan, ez? Azkenean, bueno, nor jarriko da, hemen kargu batzuk banatu behar dira, eta, bueno, pues nik nire etxean uste dut ez diatela erakutsi esetzik esaten, eta, bueno, pues nik esan, bueno, ni jarriko naiz ardura duen, ez? Bueno, zuhurtziaz, baina kriston ez jakintasunagaz bai, ez? Azkenean hasiera esan, eta inok ez zekien zelango harrera eukiko leuken horrelako batzorde batek, bai lankideen artean, ez? Eta bai gizartean. Eta 25 pertsona horiek borondatez eman zenuten izena, bai. Eta ze perfiletakoak dira, ze medikuak zarete denok, edo ze lanbide? Ez, bueno, azkenean horrelako batzorde horrek kontutan hartu behar ditu eutanasiaren inguruko eskabide guztiak, ez? Mai gainean ditu, mai horretatik pasatzen dira eskabide guztiak eta guztiak aztertu behar dira. Orduan, etikan adituak izatea eta arituak izateaz aparte, oso egokia zen perfil ezberdinetako profesionalak egotea, ez? Legeak esaltzen ditu, bueno, legelariak egon behar direla eta medikuak egon behar direla, eta aipatzen du bai beste disiplina batzutako pertsonak egon behar direla. Gure kasuan, hasierako 25 horietan, langile soziala, psikologiako munduko pertsonak bai, erizaintzako pertsonak bazegoazan, eta gero medikuen artean bai, perfil ezberdinetako medikuak, zainketaren garretako medikuak, baina baita ere psikiatrak, bueno, pues azkenean apur bat aurre ikusita zeintzuk izan zitezkeen kasu ekarri zitzazketen arazoak, ez? Arazo horiei ikusmen global bat emateko perfil ezberdinetako jentea batu ginen. Hor, esan duzu, bioetikan arituak izan zaretela, ez? Piskat, azaldu alduzu bioetika esateran eta aritze horretan, imaginatzen bioetika komisioetan edo batzordetan ibili zaretela, zer daukazuen hor ezaugarri? Bai, azken finean, hori be mundu bolondrez bat da, ez? Azkenean etika batzordeko kide izatea, ospitale guztiak eta esi ezberdinak eta erakunde ezberdinak badaukate eta arlo sozialeko etika batzordetako jentia bai sartu zen bermetabolazio batzordean, azkenean oso garrantzitsua dalako, ez? Diputazioak eta dauzkaten etika batzorde horietan. Eta segaitik etika munduko edo etika munduan murgilduta geuazen bolondrezak hartu. Azken finean, medikuntzan orokorrean, badagoz gauza asko protokolo bidez egiten dira zenak, eta aurrera pausuak oso onak dira, eta orokorrean osasun sistema dago jarrita, bizitza alik eta gehien irautera, eta tratamendu eta esperimentuak egitera hori bermatzeko. Baina nosea peinen badago jende bat, esaten da bena, kontuz, igual honen inguruan hausnarketa bat egin behar dugu, hau ondo dago, ez dago ondo, eta hori da bioetikak egiten duena, ez? Azkenean, gure egunerokotasunean sortzen diren dileman inguruan hausnartzeko talde bat, ez? Etika batzordeen funtzioen artean, etika batzordetara mediku ezberdinek edo erizain ezberdinek, edo zein osasun langileak bere aurrean gatazka etiko bat ikusten duenean, kontseilu eske etortzen zaigu, ez, etika batzordetara, eta etika batzordean asko deliberatu ostean, gomendio ezberdinak ematen dizkiogu, ez? Zer izango litzatekeen etikoki zuzenena, ez, egiteko. Eta hori da, etika batzordeek egiten dutena, eta horretan arituak behintzat baginen 25. Claro, horrek nahi du esan, ja bazenekitela, imaginatzen duzu, 25 pertsona alkarrekin, gai oso zaila izan daitekeen batik buruz gogoetatzen. Hor metodologia bat edo zerbait jarri beharko zenuten, ezta? Ze 25 beti iritzi ezberdinak dituzte. Bakoitza gainera leku ezberdinetatik datorrela.
Bai. Nola egin zenuten hori? Bai, eta horregaitik esaten dut, nire ustez hor oso zuzen ibili zirela izendapenak egiterako orduan, etika batzordetako jentia hartzean. Azkenean, etika batzordetan badaukagulako nolabaiteko metodologia, ez? Arazoak aztertzeko, ez? Lehenengo eta bata, gertatutakoa objetiboki, datu objektiboak aztertzea, ez? Los hechos esaten dana. Gero, aztertzea zeintzuk dira zen gatazkan dagozen balioak edo printzipio etikoak, eta horren ostean, asko hausnartu eta deliberatu ostean, azkenean, etika batzorde batean, zuk zure iritzia daukazu, baina joan behar zara beti prest entzutera, ez? Eta zabal entzutera besteak dauzkan argudioak, eta malgutasuna izan argudio ezberdinetara amoldatzeko, eta azken finean gero deliberazio prozesu hori egin ostean, etika batzordeak normalean jartzen ditu mahai gainean, dagozen irtenbide posibleak, ez? Deitzen ditugu muturreko irtenbideak eta erdibideko irtenbideak. Normalean, zuzenenak erdibidekoak izaten dira, ez? Estremoak beti dira pizkat txarragoak edo beti bai batean edo bai bestean kaltetuago, jente gehiago kaltetuko da edo ondorio larriagoak egongo dira, ez? Eta orduan erdibideko gomendio hori ematen dugu. Eta gero gainera gomendio horri proba antzeko bat pasatzen diogu, ez? Esaten dugu, zuk hau publikoki defendatzeko kapasa izango zinateke, erabaki hau hartzeko denbora gehiago izango bazenu, erabaki berdina hartuko zenuke, eta gero gomendatzen zabiltzan hau legearen barruan sartzen da, ez? Proba bat egiten diogu, guk azkenean emango dugun gomendio horri. Orduan, horretan, ohituak ginen, 25. Claro, horrekin, trebakuntza hori ustot denok beharko genukela, ez da? Orain ikusten da, ez? Ze eztabaida maila dagoen edonun, ez? Horrelako 25 pertsona gai zailei buruz metodologia horrekin trebatuta, imaginatzen dut 2021ean beldurra sortzen zuen egoera horretan ere lagundu zizutela, ez? Talde horretan lehenengoko kasuak heldu zirenean, pixkat esateko hau bai, hau ez, kasu batzuk argi-argiak ziren, baina beste batzuk zalantzaskoak ere, ez? Nola izan zen? Bai, azkenean guretzat nik uste dut erraminta hori, funtzeskoa izan zala, ez? Azkenean horretan ohituak egotea, onura ekarri zigula, ez? Azkenean kasuak tratatzerako orduan egia da, gainera hasiera zan, eta orduan hasieran beti daukazu bildur gehiago, ez dakizu, gero ja esperientzia hartuz joan ginen, eta metodologia ere askartuz, ez? Baina hasierako plenoak oso luzeak ziren, ez? Azkenean, bai, ariketa berezi bat egin behar delako, ez? Deliberazio prozesuetan, kontziente izan behar zara, eta askotan, zuk esaten duzu, gaur egun ikusten dira zen eztabaidak eta eztabaidatzeko maila horietan askotan pentsatzen duzu. Inor ez da geldituko eta esan gabe, guazen hau berbideratzen edo guazen hau tasuz aztertzen, ez? Eta hori metodologia horretan ohituak egoteak, guri kriston laguntza eman zigun hasieran, behintzat, bai. Hor, 25 egiten zenituen azterketa kasu guztietakoa, edo zuen batzordean liberaturik badituzue, teknikorik edo badaukazue? Ez. Ez daukazue teknikorik. Ez. Hori luzera suposatzen dut aldatuz joango dela, Hor dago zen pertsonak bolondrez egiten dute lan, eta egiten dute lan euren lan orduetatik kanpo askotan, claro, azken finean, gauza bolondrez guztien moduan, ez? Nik beti izan dut kasi militantzia punto bat zeukala batzordekide izatea. Ze gainera, murgiltzen zara pertsonen sufrimentuaren inguruan, eta horrek zure motxila propioa ere betetzen dau. Eta ondo doan kasu batean danok posik, baina badagoz kasu batzuk, Nez eta sufrimento bortitzak egon, azkenean legearek esartzen dituen bete beharrak igual guztiz ez dituenak betetzen eta eseskoa esan behar zaiola. Eta oso kostiente zara hartzen zabiltzan erabaki horregaz, baina aurrera egin behar da, ez? Eta orduan, sufrimenduaren motxila, gure sufrimenduaren motxilak betez joan da batzordekide izateagaitik, ez?
Guk kasu guztiak aztertzen ditugula esaten dugu, azken finean legeak esartzen du, bueno, mediko ardura, zuk azaldu duzu moduan, ez? Mediko arduradun batek baiezkoa esaten duenean, gero egon behar da bigarren mediku bat, mediko aholkularia, baiezkoa esan behar duena bebai, eta gero kasu hori heltzen da batzordera. Legeak esaten du batzordekide bi izendatu behar dituela presidenteak, legelari bat eta mediku bat kasua aztertzeko. Hemen gure erkidegoan esarri genduen multidisciplinariade hori oso positiboa zela, baita kasu guztiak aztertzeko ere, eta orduan guk Euskadin legelari bat, mediku bat, eta kasuaren arabera erizain bat edo psikologa jartzen genuen kasua aztertzera. Hiruren arteko adostasuna baegoan kasuak aurrera egiten zuen, listo, baina hirurenen artean, zer zalantzaren bat edo baegoan, orduan plenoa, 25 hartzen zuten parte kasu hori aztertzeko. Eta gero, badaude bebai, mediko arduradunak ezetza esan dion kasuari edo mediko aholkulariak ezetza esan duen kasuari, legeak esartzen du pertsonak egin dezakela, erreklamazio bat egin dezakela bermetabalazio batzordera, eta orduan bermetabalazio batzordera da arduraduna kasu hori aztertu eta horren inguruko arrazoia nork daukan ebatzi behar duena, ez? Eta kasu horretan ere 25 batzen ginen. Eta gero, azkenean Espainiako legeak esarri du, bermetabalazio batzordeak aurretiazko ebalazio bat edo egin behar duela, onarpena emateko, eta gero, eutanasia egin ostean ere, ebaluatu egin behar dela prozesua, bera. Prozesu guztiak ebaluatzen ditugu. Azkenean badago ebaluazion post edo esaten zaiona, ez? Behin amaituta, barriro ikusi behar da, kasu guztia hasieratik eta amaierara, ikusteko zer egin den ondo, zer egin den txarto, eta zerbait aldatu behar den, ez? Adibidez, Europa mailan, herberean eta dauden beste legeek, edo Kanadako legeak bermetabalazio batzordeak danak esartzen dute, baina normalean esartzen dute bermetabalazio batzordeak egin behar dituela kasuen azterketa post hori. Osea, behin eman da gero eutanasia egiten dute ebaluazio bat. Eta inoiz gertatu da, Holandan, adibidez, kasuren batean bermetabalazio batzordea etortzea eta esatea eutanasia hau ez dago ondo eginda. Claro, baina horrek ez dauka atzera bueltarik. Horregaitik Espainian, garantista izan nahian edo jarri zen bermetabalazio batzordeak aurretiaz ere ebaluazio hori egitea. Horrek prozesua pixka luzatzen du. Bai, baina beste alde batetik atzera bueltarik ez daukan prestakuntza bata eta orduan oso ziur egon behar da. Eta egia da medikuei bermetabalazio batzorde bat egotea atzetik eta horiek ere baiezkoa esatea lasaitasun puntu bat emoten dutzela, ez? Babesa. Babesa, bai. Hor, esan duzu, ez? 25 aritu zaretela. Ez duzue, ulertzen dudanetik, ez duzue botaziorik egiten? Adostasunera heltzen zarete? Edo? Bai, saiatzen gara behintzet, egia da, gero kasu batzuk oso korapilotsuak eta batzutan badago esela, ez dagoela besterarik, azkenean 5 orduko batzar baten ostean ez dagoela besterarik, esateko, ez gara, onarte heltzen gara, eta ikuspuntuak oso kontrajarrita badaude, azkenean bozketa bat egin beharko dugu, eta horrek erabakitzen dago, ez? Ez da aproposena, baina inoiz gertatzen da, claro, bai. Baina orokorrean kontsentzua. Bai, hori da bilatzen dena, ez? Azkenean bilatzen da hori adostasunez edo onartzea. Hori izango litzateke idealena. Egia da, kasuan kasu, izan ditugula kasu korapilotsuak, eta azkenean bozketa bat egin behar izan duguna, ez? Eta funtzionamentu hau, esaten duzuna bioetikan adituak eta arituak izan zareten edo txareten, jarraitzen du, pertsonak biltzea eta metodologia hori erabiltzea beste erkidegoetako, Espainiako beste erkidegoetako komiteak edo batzordeek erabiltzen dute? Horrelako eredurik edo antzekotasunik izan duzue? Zuen modua beste inun eredu bezala hartu duzue? Ez, erkidego bakoitzak pizkate 2021 urtean egin zuen, ahal izan zuena edo nahi izan zuena, ez? Erkidego batzuk asko atzeratu zuten batzordea esartzea, ez? Eta horrek gainera arazoak ekarri zituen legearen implementazioan, hasieran. Eta ze pertsona aukeratu batzordekide izateko, erkidego bakoitzak bere irizpideak erabili ditu. Hemen,
nik dakidala, batzordea eraikitzeko dekretu horretan, sailburuak egin zuen dekretu horretan, espezifikoki jartzen zuen, hori etika batzordeko kideak izatea, lehen etxiko sala, edo ez dakit esaldia zein zan, eta hori hemen bakarrik gertatu zen. Gerora, izan ditugun Espainia mailako batzarretan, eta beste erkidego batzuk onartu dute, aproposa izan zela, erabaki hori. Eta beste alde batetik, hasiera baten ere, 25 pertsona ginen. 25ko talde bat maneiatzea sardan, danok imaginatu dezakegu, ez? Eta kritiketako bat izan zen, ez? Euskadiko berme eta ebaluazio batzordea jente pilo bat dago, 25 gehiegi dira. Gero denborak erakutsi digu, eta erakutsi die beste batzorde batzuei ere, ez dala horrela azkenean, demanda gerotan handiagoa da, eta pertsonak eduki behar dituzu, eduki kontutan bolondresak dira zela, eta euren denbora librea erabiltzen dutela. 10 pertsonako talde batek, astean, 2 kasu edo 3 kasu sartzen badira batzordera, egon behar dira kasi egunero, eutanasiaren gai hau eramaten arratzaldetan, euren denbora libreetan. Zenbat eta jente gehiago izan, orduan eta banatuago dago, ez? Baina egia da, hasiera batean esan zigutela hori pertsona gehiegi ginela. Eta denborak erakutsi du, adibidez, Katalunian eurak pilo bat kasu dauzkate, hemen baino gehiago, poblazio handiagoa da bai. Eta ez bakarrik 25 heldu direla, 25 baino gehiago dituzte, bai, azkenean ordezkoen sistema bat jarri dute, oporraldietarako, eta jentea bere oporrak hartzen dituenean, ez egon behar izateko batzordean inguruan lan egiten, ez? Hor, borondatezkoa izate hori erabilgarria da? Bueno, claro, profesionalizatu dezakezu horrelako batzorde bat, ez dakit. Badauzka bere alde honak eta bere alde txarrak, ez? Azkenean nik uste dut horrelako batzorde baten errealitatearekin kontaktuan dauden profesionalak eukitea, ez? Egunerokotasunean medikoa diren edo erizaina diren profesionalak eukitea, alde oso onak dituela. Claro, horretara bakarrik dedikatzen den pertsona batek, errealitatearekin kontaktua galtzen du ere bai, ez? Beste erkidego batzutan, izendatu dituzte katedratikoak, eta bai, ondo, teorian oso adituak direnak, baina, claro, igual gero praktikan, ez? Eta egunerokotasunean agertzen diren arazoak, oso urrun gelditzen jakienak, ez? Orduan, alde batetik, lan munduan murgilduta gauden jentea izatea, alde positiboa ditu, claro, beste alde batetik, ematen den zerbitzu hau bolondreskin nire denbora librean eman behar izatea, seguramente helduko gara erdibide batera, erdi profesionalizatuko da, hemendik eta ez dakizen betera, baina profesionalizatuko da batzordekide izatea, ezin bestean, azkenean kasua gorantza doaz, eta bestelan inok ez du nahi izango bolondrez izan horrelako tomate baten, ez? Azkenean hor sartu, nire denbora libreari uko egin, por amor al arte esaten dana, ez? Seguramente helduko da profesionalizatze edo erdi profesionalizatzeko momentua, bai. Zuk 5 urte egin dituzu lehendakari batzorde horretan, ze balantze egingo zenuke? Bueno, nik balantze positiboa egiten dut, arlo pertsonal eta profesionalean asko ikasi dut, beste 24 pertsonetatik, batzuk ezagutzen dituen, beste batzuk ez, eta oso aberasgarriak, pleno guztiak oso aberasgarriak ziren, beti urtetan zendun zerbait gehiago hausnartuta, eta bestearen ikuspuntua, eta zelan horrek zugan daukan eragina ikusita, oso positiboa izan da. Lan asko egin dugu, egia da hori hasiera zala, ez? Eta hasieran dana da ezakintasuna, eta gainera, gauzak zelan urtengo diren, zelan ez diren urtengo. Atzera begira posik gaude egindako lanarekin, edo gauzak zelan irten diren behintzat nahiko posik egon gaitezkela uste dut. Eta horrelako gauza bolondresetan, ez? Eta dana ematen dozunean, heltzen da momentuan, don esaten dozun, nik uste dut hemen aire freskoa etorri behar dela, eta beste jente bat sartu behar dela. Guk oindela 5 urte eukiten genduzan gogoak eta indarra berriro mahai gainean jartzeko, ez?
Eta horrela izan da. Azkenean orain badagoz beste 25 pertsona horretan Berriak. lanean. Danak ez. Ez gendun egoki ikusten ere danok batera joatea, ez? Azkenean horrelakoetan transizio momentu bat egon behar da, eta, bueno, pues, hasiera batean galduta zaudelako, eta orduan, bueno, pues, egin gendun, bueno, pues, batzuk joan egin ziren, behar esan gehien zeukatenak joan egin ziren, eta badira gelditu direnak ere, transizio hori egiteko, ez? Berriekin. Eta etorkizunera begira, zuk ze desio izango zenuke, edo ze izango zen etorkizunik hoberena, ez? Zure desioen artean, gai honei buruz. Eutanasiari buruz? Bueno, nik uste dut, hasiera da, eskubide berri bata, eta hobeto hau ezer baino, ez? Baina legeak hobetzeko gauza asko ditu. Eta nik uste dut berandu baino hasi behar garela gauza horiek hobetzen. Claro, gero egia da, bai, Estatu Espainoleko osasun sistema eraikita dagoen moduan eraikita, azkenean 17 errealitate desberdin daude, osasun sistema txiki daude, eta desberdintasunak nabariak dira, batez be gai honetan, ez? Orduan, horreri aurre egiteko, egon beharko litzateke, ministerioan figura potente bat, koordinazioa egiteko, edo, bai, badago gida liburu bat, edo praktika honen gida liburu bat, eta orain bigarren edizio bat urtengo da, hori erkidego desberdinen artean adostuta dagoena, baina lidergo falta pizkat badago. Azkenean nik uste dut ministeriotik ez dutela erkidegoen kudeaketan sartu nahi, baina beste parte batetik azkenean batzordekideak gaude pizkat gara arpegia ematen dugunak eta erabakiak hartzen duguzenak, ez? Eta igual hemen hartzen ditugun erabakiak eta Kastia y Leonen hartzen diren erabakiak desberdinak dira, eta hori ezin da izan, ez? Azkenean hor zelako blindaje bat egon beharko litzateke legea aldatuz. Baina oso kontzientea naiz pertsonalki ez dela momentua lege hori aldatzeko, ez? Eta seguruena etorriko direla aldaketak, lege horri aldaketak etorriko direla, eta bitartean batzordekideek, erkidego ezberdinetako batzordekideak egin beharko dituztela malabareak kasu bakoitza aztertzen duten momentuan, ez? Bueno, beti dago hobetzeko, baina ni ez nekien batzorde honen errealitatea, eta eskertzen dizut honen kontura hainbeste argibide ematia, eta borondatezkoa izatea, eta hori dena, ez? Esan du, gai guztiak, aipatu dituzun gai guztiak dira, hau ere badaukagu, Bai. Zerbait gehitu nahiko zenuke? Elkarrizketa bukatu aurretik? Zerbait ez badizut galdetu? Bueno, nik uste jorratu dugu zela holan gai, potoloenak. Igual zuzenketa txikitsu bat, hasieran aipatu duzu suizidio lagunduaren gai, eta oso interesgarria da. Printzipioz, eutanasiaren lege hau onartu zenean, aipatzen zelako, suizidio lagundua Espainian ere legeztatuta dago, hori ez da egia, azkenean suizidio lagundua da, nik ematen dizut medikazioa, eta zuk hartzen dozu, zuk nahi dozunean, nahi dozun pertsonekin inguratuta, eta nahi dozun momentuan. Eta hori Espainian ez da, ezin da egin, ez? Bai, onartuta dagoena da autoadministrazio bat, eutanasiaren autoadministrazio bat, baina horrek ere dakar mediko arduraduna eta ekipo asistentziala aurrean egon behar dela, eta presentziatu egin behar dutela, eta momentuan ematen dizutela, ez da zuk erabakitzen dozula noiz norekin eta non, ez? Azkenean da eutanasia bat egitearen moduan, baina norberak auto hartzen dituela bai medikazioak edo autoadministratzen duela medikazio intravenosoa. Baina hori, ez da suizidio lagundu bat, hori da eutanasia autoadministratu bat, eta hori da legeztatu dana, ez suizidio lagundua, ez? Adibidez, Estatu Batuetako herrialde batzuetan suizidio lagundua onartu, edo Suizan lagundua onartuta dago, eta pertsona batek eskatu dezake hori etxean izan, badago, Almodobarren pelikula bat, etxean izan, eta nik nahi dudan momentuan, nik nahi dudan pertsonarekin, eta nik erabakitzen dudanean hartu eta listo. Eta horrek nolabaiteko babesa eta lasaitasuna ematen die, badaukate herramienta hori etxean, euraz nahi dutenean erabiltzeko. Kasu honetan hemen hori ez da onartu, edo ez da legeztatu.
Uste nuen nik lagundutako suizidioa zala etikoki zuk egitea ekintza. Orduan gero modu ezberdinak zeudela, bata estatu batuetako sistema hori, ematen dizutena kit hori, eta uste nuen lagundutako suizidioa ere bazela, den pausu guztiak berdin egin, eta bukaera medikuak zurekin dagoela, berak eman, ez dakit, edateko aukerarik ematen da, Bai, hau bidekoa izan daiteke. Izan daiteke ere, bai. Hori, berak egin, eutanasia izango zen, berak egitea dena, eta bestia izango zen, zuk eman intravenosoari, edo zuk edatia. Baina, ez nekien, ez zenik, etikoki da azkenean burruka hori. Bai, horren ingurame egon dira, eritzi ezberdinak, nire ustez suizidio lagunduak badauka autonomia puntu horretan maila handiago bat, eta nik erabaki beharko neuke nor dagoen aurrean eta nor ez, azkenean hori oso garrantzitsua dalako. Eta ez da bakarrik norberak hartzea, baina norberak erabakitzea beste gauza batzuk bai. Eta de hecho, legean uste dut bakarrik hasieran aipatzen dela suizidio definizio bezala agertzen da, preambulo horretan, baina gero denbora guztien aipatzen du autoadministración de la eutanasia. Ez du esaten suizidio asistido. Vale, bitxo, mila esker, ze hori ez nekien. Bai. Beste bat gehituta. Bai. Eskerrik asko elkarrizketa gaitik, ze hau izan da liburu bat irikitzea bezala. Eskerrik asko zure denbora eta jakintza gaitik, mila esker. Zuri. Eta urrengo saiora arte, denok gogoratu nererkiaga.eusen izango dituzola aurreko saioak eta urrengokoen edo gai honei buruz informazio gehigarria ere jarriko dugu. Eta esandakoa, ondo bizi eta hilarte bizi.